Beste egun batez, elkarrizketa egitera gatoz gure txokonetara, eta egutegiare begiratu eta abuztuaren 18an pelotari ezagun bat izango dugula esaten du, eta abizenak Julen Alberdi. Epa, Julen? Txaldeon, Termin. Bueno, ilusioz, kezkaz, larriz, nola dago aurten, Julen Antigura etortzeko. Batez ilusioz esango nuke. Urte oso nola pelotan da partiu gutxi joatutxe oso, COVID araua bat bestia zala, eta batez ilusioa hondikin, da gogoa hondikin. Lehenko urten arantza txiki bai gatu zitzaian, semifinala joatzekotan ginen da COVID-an positibo eman nun, da jokatzeko aukerik enun izan, da hoxe gogo handixiokin lehenko urteko pasatako agin. COVID historia hori erabat aztuta, zerbait utzi aldu, ondorio bezala? Bai, erabat aztuta. Guk launtaldiak pasarenun gehien txuna batea, eta ordundikan honea nahiko ondo ibili gea. Nik de bakunak bere garaien aspaldi hartu nituen, eta COVID-ak eta nahiko txukun ibili gea ordundik honea. Pasa eta ondo atea goengoz. Espero dugu ez etortzia berrize. Salta etorriko. Eta joku aldetik eta zer moduz dijo azken aldia, Julen? Azken aldi nahiko txukun, beti do betzea, baina nahiko txukun, oaina pixka partiu batzu joatzen handa hemen, da hoxe, Antigua behintzat partiu batzu jogauta jatuko beha ritmo pixkat hartuta, eta zuriz jantzita azken aldin pixkat, eta ondo, nahiko txukun alare entrenamentu saio on batzuk ingotxeu garea jatzeko beto. Uda partean zuek pixke bat bi modutako pelota partiuk izaten dituzu, ezta? Batetik, inbitazioz gonbitez sortutako pelota aukerak, herritako festak eta txapelketak beste aldetik. Pixka bat nola dago orain bertan Julenen egutegia? Bai, normalen izatetxe hor beraldeare jun izategean noiz behinka beste urtetan jun izan duea Burgos alde horta jokatzea partidu amistosoketa, baina aurten oain arten naiz behin jun, da partidu bakarra dakat hartu eta bera, eta nik uste udara oso naizela askoz gehiago jungo. Hemen inguruko torneok hain naizena jokatzen dira, zizurkileen hemen neherrin lauterdiko bat osatua, eta bertan hain naiz jokatzen lauterdikoa, lehenko kuartosak irabazin ditun juelen kontra, eta oain semifinala jokatzea tokatzen zait enekon kontra, eneko labakan kontra, gero Getarin atzo finalea selkatu ginen, eta datorren ostirale jokatuko deure bai, eta Antiguo etorrikoa gero ere bai, Gartzaroren apuntatuta nago, eta Zumaiane dinastia etxabe txapelketan irabazi genuen lehenengo jornada oktabosak eta kuartosak urrengo azten dazkau. Partidu batzu jokatu dintzat. Bueno, jokatuta. Batez ere, Ojulen kontrako partidua, meritu hondiko partidua ez da? Bai, gorra izan da, oso bai, gorra. Herrin bertan jokatu eta hasieran presio pixkatekin datzea eta beste, baina, hobeto xebatu nintzen, da oita banan ere hortxe, big larri ginen, aurretik juntzan partidu gehien txun, gero remontatu inun nik oita eta meretzik geho behatorri izan gainea, eta azkentantua suertez nik inun, da pozik. Bueno, eta Enekoren partidua ere, Enekoren kontrako partidua nahiko zaila, berriz ere? Bai, oso zaila Eneko da, eta afizionatu mailan nik uste da puntxako bat izango ala, eta arek denetik leku zitetik jogatzeko ondo, eta nik kompletoa oso, bai. Iazko kontu batea joango nauk, Julen. Bai. Nere ondoan entzundakoa. Oso pelotari hona da, baina kilo batzuk hartzea komeni zaio. Nola da, hola da? Bai, nik ala esango nuke. Saiatzen da nahi naiz, eta nik uste hartzeko asko euskatela hartzeko, baina
hartzen ez zaila naiz, baina, bueno, lanen aigea hortako, eta aberatzen. Zer landa hori? Ba, gimnasioko lana bateze. Pixua altxatzia eta indara muitzia, ondo jan bere garaien, jan behar dana jan, da holako kontu. Bueno, kejatzeko motiborik ez, aurtengo atzelariarekin antigun, Ez, batez. Lehenko urten gaina behakin jarri zein jaten, da aurten hoxe lehenko urteko arantzakentzeko aukera hogeik ez dakat behakin berriz eta gaina oain dela pare bat astere irabazi genuen final bat biok elkarrekin Abel Barriola onomenezko txapelketa eta frontoietik kanpore erlazio oso nagat Josukin da oso kontentu behakin jartzea zuelako. Beraz aurten zert antigun. Bai. Iraztea, gongo beha bio behintzat, intentzio horrekin behintzat. Gogotxu eta lehenko urten jogatu genuen, da zoragarria Josukin jogatzia. Zenbat urte euske momentutan Julenek? 20 urte oantxe, abendun 30 jaiotakoa naiz eta urte zareuneko izan da, oandik goi dazkat. Oandik desente joatzeko moduen, beraz, antigun, ez da urte batzutan joatzeko moduen. Bai, ez dakit, limitean undezuen 24 urte no. Bueno, pelotari hona izan ezkeoz, 25 inguru hortan, kaskarra izan ezkeoz lehenago. Lintxeo, saiatuko, beha 25 harta aiatzen. Bueno, frontoia gauza bat da, eta bere 20 urte horietan, beste gauza batzuk ere frontoitik kanpo Julenek egiten ditu. Ikasketak, bestea beste. Bai. Erizaintza, hain naiz ikasten Donostin unibertsitateen hor ospitaletan ondon, eta 3 urte ateatxut erizainanak eta datorren urtea laugarrena azken urtea izango litzake. Urte osoan praktikakin handa hemen, da dena ondo jute bazait, datorren urteko ekainen, erizain modun lanen iteko preste monitzake. Pelotari bezala zuriz jantzita eta erizain bezalare zuriz jantzita, salto txikia. Erizainak normalen urdinez izatea jantziten, baina bai, ez jantziten nintzat. Bueno, oraingo ez dakit ze jantziklo ez baina urdina dago, ez oain ere oso gero ezpanago. Bai, oain urdinez jantzita daude, realeko jertxiak inago, nahiz tani atletikekoa izan, baina, bueno, oparitxu ziaten bere garaien grazia iteko eta hortxe ibiltze dugu gainean. Bueno, besterik ez, Julen, hilaren 18, hortxe, ez da ipan, 6 urte gutxirako edo bostater dietarako antigora etorri, gauza lasai eskua berotu, gauza gondo egin, eta partidu nagusianea zer nolako jokua ikusteko modu ematen digun zizurtilko pelotariak. Haupa, Julen. Kio, termien mila esker.